Kaixo, zigor. Entzuten da, bai. Baina, kaixo hemen gaude txorienen, zuen sukaldaritza saio gustokoenan, Patrizia Viteli eta Zigor Iturrieta, bi errezeta, kontu pila bat, eta zer gehiago, ba... Eta gaur, lau zu martxan. Lau zu martxan eta bat gehiago behar dut. Laba? Laba behar dut, bai. Dena. Arroza egosi behar dut, saltza bat egin behar dut, galdarreztatu behar ditut, zerbak, gero betegarria egin behar diot. Prestatu behar dugunea olako zerba fardeltxo batzuk, betiak, eta hauek jungo dira arroz eta sardinez betiak. Sardinak hartu ditu latakoak. Atunarekin nahi izan ezkero, atunarekin. Muskuioekin nahi izan ezkero, muskuioekin. Bakoitza nahi duen betegarria. Eta saltza bat, olan pikillo pikerrekin, indako saltza erraz bat. Gauza asko daude, kasuelak osagaia baino gehiago, baina ez dauka misterio handirik. Beraz, segi gurekin, eta oin esango dizuet, nola lan ingo du. Lapiko bat urez bete eta arroza bertan 18 minutuz egosi. Beste kasuela batean, kipula erregosten jarri, eta erregosita dagoenean arroz egozia eta sardinak bota. Ondo nahasi eta gorde. Saltza egiteko baratxuria eta tipula bat erregosten jarri, eta hor pikillo piperra botako ditugu, tomate saltza eta 10 minutuz irakin ondoren, birrindu eta gorde ingo du. Zerba ostoak galdarreztatu ingo ditugu, gero urrotzetan sartu, eta ingo duguna gero arroz eta sardinekin bete, pakete horiek arrautza eta irinetik pasatu, frijitu, eta ero saltzan labean 5 minutuko irakinaldi bat eman ondoren, zerbitzatu. Ados. Orduan, horrela esan da, nik ez dut laburpena, ez daukala hainbeste misterio, eta esan dakoa. Hemen arroz bat egozita nahi dut, baina ez doblea, ez nahi, ur pila bat jarri dut, eta egozita duenean, 18 minutu eta gero, iragazingo dut, eta arroza zuri hartuko dut hemendik, arroz egozi bat. Entzala bat ingo bat zenuten bezala, berdina. Hau da, askea, eta... Bai, hori da. Eta hori, bai jungo da gero, hemen dauzkadan, sardina hauekin, salteatuta hemen, kipula pixkatekin erregosten jarriko du da doin. Vale? Orduan, koiara bat, hori pixka naztu, eta venga, martxan gaude. Zigorrek enbiditxu hori, zerba fradeltxo honek, etxien beti tradizionalak izan die, nik beti ikusi ditut urdai espiko eta gaztakin. Zerbak paketitxuak inditxe. Ostoak egin behar ditut, ez dia zerba horri mamiak da. Zure etxean, Viteli, da, zure etxean, egiten dituzunean urdai espikoz da, bete eta honek, horri mamiak, surtoinak. Askotan, erabiltzen dugu ostoak, saltza, itxeko erolan. Panik ingo ditut, osto hauek aldarreztatu, eta hauekin paketea, fardeltxoak ingo ditut, arrozaz betean. Orduan, eta gero, surtoino hauek, nahi izan ezkero, egozingo ditugu, eta urdai espiko eta gaztarekin, baina hori etxean ingo du. Gaur zuentzako, izango da, berdeari alternatiba bat atarako. Hori, nik ikusi dutolako gauzak itxen eta asakin. Asarekin, hori, asa. Ez, oikoak eta izaten dira. Bai, eta letxuga ostoarekin behin alda hori, berdina, Berdin, eta ezen dukete holan zaporean eta gehiagin abaritxuko. Bai, horrek, izan bide, ostuak azkenean izatea undixa, tolesturak eta holan ondo itxeko, ez? Eta betegarrixa ez atarateko. Hori, nik hemen ez lortu, baina badauz, Asiara eta Hego Ameriketara eta joaten zarenean, badauz bananan horrek ostua undixak. Eta hori txeitxuzte, barazki batzuk lan egosi, lurrunetan egin, eta nik hori, ez da inoiz lortu hemen. Lehengunean esan zenua pibil txerria, holan egiten da? Lur aspiradoa, holako banana osto erraldoietan, eta hor gero labea egiten dute, labea lur aspian sua egiten dute, gero hoiekin sartu, eta lur aspian ez da izemat orduz izaten duten, temperatura basuan egiten, Hori da. Eta, azkenean honek zerbak, ez die zia zerbak bezain, ez dakit, famatuak edo edatuak, baina egixadak izakisak historian zehar, oindala milak aurretatik jandi izan ditxula, jatorrixa dauka Mediterraneo inguruko lurraldietan, eta bertatik joen zan Asiara, eta gero Europarrak bebai Ameriketara eraman zabien. Beraz, mundu mailan pila bat kontsumitzen da. Asian badauz batzuk, Asiako zerbak eta deitzen dut ziela, txorien hemenen jogula, honek pak txoia. Bai, orduan da zerba bat, baina holan txiki-txikitxua, dauka bai ostoa eta surtoina txurixa. Hemen gero eta goikoa da, frutarendetan da batzutan aurkitzen direlakoak. Aurkitzen dago gainera hemen hasitxakua. Bai. Euskal Herrikoa, bai. Gure txorieneko baratzean,
oierrek landatuta izan ditugula, nik uste dut. Bai, nik uste dut, gure baratzean hor, gauza, raro asko sartu ditu, eta egia da, oier, gure baratzera astero etortzen zan, eta, zerbaitetaz hitz egin beharra, zerbaitetaz, eta hori, berea da, hau ez da julenena izan, Barkatu. Oso profesional. Baina, orduan, egia da, hemen, berak egin bat, jatetxeekin da lan egiten zuten ez, batzutan, jatetxeen eskariak eta zautzen zituzten, ez da, jatetxeetan hasi dira, ez da, barazki hau eskatzen hasi dira, ez da, landatzeko, behar ditu ez dakit nolako lurrak, berak gomendiak ematen zituen, baratza genukan ez hor, ze lur, nola zainketa, ze sasoitan landatu garzan, eta horren ingurukoak ematen zizkigun gomendioak. Ona, nik hemen begibiztan txorieneko hortua baukat hor, eta zerbak ikuste ditut, justu hemen eskinak erraskoak, horrek ostuak haundixak, surtoina dana txurisa baina. Gero niri gustatzen gat, merkatutara eta urbiltzia zebera ukitze dituzu. Batzuk hau dabe, enborra horixa, gorria, morea, eta holan desberdinak, azkenian da baritatean araberakoa, ez? Baina politxa da ikustia. Hori bai, gomendatzen da, erosi biosunean segitxuen jatea, segiraungitze data oso motza daukie. Azkenean ostua ximeldu itxen da oso erraz, berazuk, bakitzu zerba janbitxuzula eguaztenean, martitzenean erosi, edo eguaztenean goixian bertan, eta hori ez da gauza daizuk kuiatxo bat erosten dozu, edo beste motatako lan barazki bat, eta, aukizaik igual lau bostegun, aste bete, baina zerbakin... Nirean egia da, segun, baina egia, takit, banaiz normalen ez ditutuzten gauzak, aste batetik bestera, apio izan ezik, apioa eta berak ezat, galdetzen dit, patata, horre bai. Bai, horre bai, baina egia da, ez dakit, baina, ez dakit, postegunero, gaur egungo oskailua gaina, ja, etortzen dira esaten den, marrazkiekin gauza bakoitzea nun gorde behar duzun, da. En fin, hemen, hau izango da, esan dakoa, betagarrirako kipula bat, baratxuri erdia botako diet hemen, erdia, holan pare bat, azalero gutxi gara da, eta beste baratxuriaren beste erdia, saltza egiteko, eta saltza horrek eramango du, esan dakoa, baratxuria, kipula, eta hor pikillo piper batzu dauzkat, kasu hondan ere, atzo esan nuena, ostiralean esan nuena, zeintzuriak inituenean, ostiralean. Ostiralean esan bai. Hemen pikillo honenak ez erabili, saltza bat egiteko. Hombre, beti honak dituzu etxian da hori, hoiek erabili baina bestela, ez gastatu hemen ez da izalako pikillo hon batzuk saltza baterako hiek jantzea zue, salteatuta, lagungarri moduan, ero entzaladan baita ere zoragarri dela, baina saltza bat egiteko, ez da merezez, azkenean testuria ez duzuen nabarmenduko asko, zaporia bebai, joango da estalita tomatiakin berakatzakin da jarten dutzuen osaekin, beraz, ez da bain beste merezi. Gero zigorrak egin biditxuna da, zerba horriak galdarreztatu. Baina, zuek itxen bozue, zerba imaginau dana egosi, guk hemendik txorienetik gomendatzen dutzuegu surtoina eta ostua banatzea, eta lehengo surtoina sartzea azkenean gorputz gehiago dauka, zuntz gehiago, eta denbora gehiago bieko dau kosinatzeko. Eta gero ura, sekula ez bota, ze horrek azkenean, zaporia apurtxo bate bai utziotza mineralak eta badauzka, beraz, barazkizalda baterako lan oinarri moduan aprobetxaleke. Bai. Ero, eta ite gozten baduzue, saltza honi, gero lusatu nahi izan ezkero, honekin ja, nik loditxoa nahi dut, saltza hau, orduan, baina behar lodiegi geratzen bazait, ura bota beharran, beti da hobeto, salda bat botatzea, ero, nik hemen galdarraztetako ur honi hartu, eta zapore izango denez, ur hori bota hemen, eta horrekin findu pixkat gure saltza. Eta gero zein leike, zerbekin. Zerba. Zerba. Zigorrek egiten dauen errezeta hau, ez? Fardeltxuak, ostuekin. Aldiei bai olako horrek deitze ditunanak hortuko San Jakobuak. Ostuekin, hori enborrekin. Zerba horri mamiekin, einjako horrek egosi, bete, arrautzestatu, frijitu eta barrura. Leike, zerbak patatekin eta piperautzakin. Tordia baten. Zetan geixauz. Salteatuta. Urdaiazpikoekin. Krema bat. Eskin leike, 1000 modutara, 11 modu dauz zerbak kosinatzeko, eta danak merezi dago. Azkenean da, barazki bat, oso osasuntxua, isa kalorizarik ez daukena, eta nutrizionalki oso interesgarrixa, betzitatzen bezala. Beraz... Bai, eta gure baratzetan, nurki uste urte guztian egoten dienak. Zerbak...
urte guztian zehar, baina bai, urte guztian zehar izaten duen barazki bada, eta oso gurea, oso euskalduena da. Orduan, zerbak, baki goxoena beti dala, baina hori askotan guk hemen zerba horri mamia prestatu izan ditugunean, hemen ibiltzen gara, bueno, ostoa garbituko ditugu, eta osto hauekin, esan dakoa, barazki pure bat intzazue, bestela saltzarako egin, saltzarako baina aukeran hobeto gaur ringo duguna. Hor galdarrestatu, gero daukat oskailuan ere horako gopor bat urrotzarekin, eta izango da, bartu, hemen betegarria izango dela arroza eta sardinak, bildu ingoitu, horrela ez da horako bilketa zora. Bildu ingoitu, eta saltza hontan labean sartuko ditugu, horako paketetxo batzu. Orduan, nik uste dut hori ere, edo zein izartzen zaio. Eta betegarria, inaldozue, aragi xeatu Patri, gero zuk ingo duzun betegarriarekin ere, hau eitea. Bai, baina kasu honetan, zema sardina dituzu? Sardina bat! Bi sardina. Topatu ziren! Txoriene ikusten. Txi, guau. Txoriene. Zenbatetan kantau dugu nabesti hori. Sardinen inguruan, batzendako sardina, txardina, parrotxa. Bai. Zuk badakizu, indala hola inkesta bat, Euskal Herri mailan, eta hori dentisten bezala, gertzen den bezala iragarki baten, 10 arraindegisetan galdetu da, balorazio bat itxeko sardinena. Eta 5 izarretik 2 izar ematotzie geixenok. Arrandegietan? Bai, 5 izarretik 2. Beraz, ez dakit, segaitxik gaimeste... Nik sardina baku zer daukan. Etxean, sardina herria niri iruditzen zait manjar. Zoragarri, honek, txingarretan erretako sardina horiek, ogi pusketa baten jartzen dizizu eta hanjatia, eta ogi hori gero hartzen duen zaporia ikusgarria da. Egia, sardina herriak etxean egiten baituzue, o sardina frigituak egiten baituzue etxean. Ambientadoria bai. Azal, egun hortan, afaltzeko zer dago hor, azal horia eta sardinak. Eta ero pintxopotera atera eta erropa bardinakin. Joe. Bueno, Chanelen perfume hoberenarekin ere, ezin nun horrelako arrakastarik izan. Eta bizilagunek be, esan gabe, usaia dauka, ez? Horregatik, nik sardina herriak izan ditu denean etxean, jartzen du labea, 250 dutela, tope, eta han golpe bat ematen diet, 3-4 minutukoa. Eta zoragarri eratzen dira, oso goxo eratzen dira. Eta labian egin da, eta olio txorrota batekin, ezer gehiago ez dira zuetan, gatza eta olio txorrota bat, eta usaia, aldea dago, kanpoan fregitu ero hori. Orduan, aukera bada, Ni beti sardinak etxian janda, holan, kontserbakoak eta, askotan ez dut esango, baina bai, izan ditugu eta jan ditugu, baina gehien bat udan eta salobreinera joeten nintzenean, Granadako kostan Malaga bebe hurbil dauela, hor espetotan. Da hor, udan pila bat jaten ginen. Zer da espetuak? Espetuak da, hor txorinen daukogun hori itxasontzitxo horretan. Hori hauki ondartzako txiringituek, kanpuen. Makil batzuk luziak jartzen dabe, erretzen. Eta gero, makil bakoitzean, 10 sardina. Txitxiburdunzian zeko, burduntzian sartu da, makilakinan sartu da burduntzian. Berez, aldozu sartu edo ze gauza, olagarrua, beste batzuk, baina tradizionala da sardinak. Eta orduan, hori 10etan saltzen dira, 10 sardinako makietan, eta ni akordatzen azenean, 18 urten haukonian hori gaztian nintzenian, 5 eurotan izaten ziren. Ontsi imaginar, ontsi ez dut, 10 edo izango dira. Ja, bikoitza, baina lehen zan, gauza bat gainera, joeten gila igual lagunak, holan afaltzen eta 5 eurogatik joeten ginen jatetxean, entzalada batzuk, patata batzuk, sardinak, eta han, erreginak, izaten ginen. Askotan, hemen ez, goima, ez dakit nolako errezeta sofistikatuak eta egiten da ibiltzen gara, eta osagai pila bat, oso bereziak eta, honena asmatuta da. Baina betikoak denoi gustatzen zaigu, eta baina, oroitzapenean hiltzatuta hori daukau, askotan, Bizkaian txitxiburduntzia egitea oso ohikoa da. Eta urtero badaukago gaina egun bat txitxiburduntzia eta txitxiburduntzia, Gipuzkoan ez duzu egiten, baina ero gutxiago ez egiten da, baina da makila bat, hartu, han txorixo muturra ero 3 giharra sartu, sua egiten da, eta han jendie inguruan,
ba, 3-4 buelta eman, ondo, bueno, pixkat, egin, eta ero ogia ematen da, eta hori jatea. Eta hori da, placer duzan, momentuan, egozitako, erretako txoixo bat. Eta hori segunetan iten da, ba? Guk, aurten, iten da horre, nola da? San Blasak edo, otzaian, bigarren astean, hor Durangaldean, gaina, auzo bakotza bere antolatzen du, menditaldeak antolatzen dute, eta izaten da, hori, igandean normalean, mendi buelta batein, eta geratzen, bueno, ez dakit nungo ermitan egongo gara, eta jendea juten dira antolatzaileak, eramaten dituzte makilla gero, ja jendeak gureko txien, badauzko beti, 4 makilla puntarekin. Zuek beti prest. Eta gure txian, gure baserrizan oitxura handia, zua egin, hartu, kalian, eta, bueno, umei derrigortu behar diezu pixkate izaten zehazkatan txoixoa barrutik erdi gordinan, gainera, altura bat eukin behar da, denbora guztian nolan editzi behar da, hor teknika batzu badode, baina umeakin, txingarretan sartuan hautza eta, baina gustora jaten dute, eta hori hartu da, ero jartzen dizu ogi bitartean, eta, bueno, ja, base horrekin afalduta, eta posik. Hori da garrantzitsuena. Eta, bueno, zuk esan duzu, hori otsaian izaten dela, ez? Nik otsaian beste, sardinakin beste jai bat ezagutzen dut. Zein? Hau, sardina erretzea. Inauteri hostian pasatu gana. Sardinaren errea. Hori da, sardinaren errea normalien martitzenetan eta, bueno, agurra emoteko inauterixetan, eitzen da horako, bueno, sardina baten irudixa, ez? Atzetik segizio bat, eta gero, lurperatu eta erre eitzen da, ez? Herri danetan eitzen da, ez? Arrasaten behintzat? Danetan ustut ez, ero batzuk ez daukate... Baina, bueno, nahiko ikuadal Donosti behitzen da, Bilbon be bai. Bai, baina pertsonai ezberdinak, ez? Toki ezberdinak pertsonai ezberdinak ez dira. Bai, batzutan ezberdinak dira. Lantzeko inauteritan izaten da mielotxin, pertsonaia. Eta azkenean, esaten da, hone daukala bizio eta ezaugarri txarpila bat, orduan, itxen dana da hori erre. Osondo. Bai, nahiko gaiztua da, hola, gainera jipoitu itxen jako, eta ostikadak egoten jako, sardinan erretzea, desberdina da, ze, nahi dau simbolizatu, iragana erretzea, eta etorkezun berri batera, holan, ongi etorrixa emotia. Beraz, pentsetan dut, bueno, hobi haua dela. Bai. Bueno, nik hemen arroza egozita, eta esan dizu dana, urra desente, pixkat ostu, eta hau listo dago. Hau zondo. Kipula hemen ere, erregozita, eta oin, inguna, bixak nazi. Horra bota, sardinekin batera. Eta sardinak. Eta esan dako, hemen nahi duzuena sartu aldizu, Sardinak, atuna konserban, Soine, zigor, hau itzalin jatzu. Muskuioak, bale. Hau jarreko zut. Dana barrura, bere olio pixkat ere. Eta hau astelen baigano baterako ere balio digu, nahi du esan, betegarri aldatuko genuke. Hori da, perretxiko batzukin, adibidez ondo geratuko zan. Bai. Beste barazkierre batzuekin. Primeran, zu aurten ze mozorrutu zinen inauterixetan? Ez. Ez? Ez. Ke soso, txiko. Zua. Ez dakit. Politxa da, holan, bai, baina... errixan holan girua eta gainean zuku miago ekotzula, ez dakit, divertigarri da. Bai, junitzen soso moduan jantzita. Bai. Zer nazu soso? Gaztien nintzenian, itzen zabien hemen, hau pintzak jarri. Begarri bi pintza horrek erropa eta eskeitzeko. Eta zer nazu ez da, dekolgau. Holan esaten zan. Ostra, nik originaletako bat ikusi duela... Horrek izaten ziren merkienak trajiek. Ez, merkiena bat ikusi zan, oindala urte asko izan zan, Bai. Tolosan, tipo bat. Bai. Kantzontzilotan, narru bisik. Normalian gaonetan, inauteritan Otza iken da, bai. Eta hemen idatzita, Euskal Piel. Ai, ama. Eta pasarela batean egon mazan modu, eta, karo, zeraman, larruzko... Narruzko olako gori, soineko bat, eta... Ideia aukitzia, be. Baina hotza iken zain, ez gau, zatozu, ez? Bueno... Meritua dauka, onge? Brasileko inauteriak. Hor egia... Tenerifekuak. Hor erreza da, ez daukain beste merito. Ikusinan bebai, ondela hilabete agatu jaten bidixo pila bat, Veneziako hau inauterixetakoa ze dotore doi ezen da, holan, maskarekin da, jo. Hori izan bida pasada bat. Hagi zuzen, bat zuen, jun orduan. Hau denen asmo sarrotu gainean ni besta. Ez? Sosa. Ez, haukin hauen horre despedida bat lagunekin da. Ezin izan nintzen joan herriko inauterixetara. Beraz, datorren urterako, zigoretanik konprometitzen gara, mozorro on bat ekartzera, eta
Bueno, txorienek jarraitzen badu, baina autorita etorriko gara, mozorotuta, ez da? Inalduguna, bitu, urte bate. Zu euskal piel eta nik kolgada. Ni zuria eta zu nirea. Uste izu nire ropa, zu jartzen ez peluka bat, eta... Ez dakit guztetan jartzen dira. Zeba? Ezin, bakarri tontakeriak esan da, listo? Asko gauza gehi ez den, behar? Bai. Ez dizu otutzen. Vale, betegarria, hau utzingo du, ja, gorde, kanpora. Hemen, hauek, zerba horri mamiak, ez ditu botako. Hauek egozi, 8-10 minutu, eta esandakoa, Patrik esandakoa. Eskura daukazuen betegarria, izan aldira, pikillo piper batzuk. Epa! Kontuz... Izan aldira, klasikoena da, urdai azpikoa eta gazta. Baina nahi perretxikoak nahi duzuena, gero irinetik arautzatik pasatu, eta bere hortan gozoa, baina saltza batekin jartzen baituzue, alegia. Honekin, hobeto. Hor, Patri, pasatu izotzesko bolori? Jak, merci. Bueno, mentzukut, bai. Zehingo ditut hauek, galdarra zatengo ditu pixkat, bakarrik. Osondo. Malgua guzteko eta ero landu alizateko eta, gordin puntua kentzeko ostoa bai. Hori da. Inituzu, noiz baitz? Zeintzuk? Honek, edo da... Haude, fartetxua, baina betegarri ezberdinekin, Hau lan, arrozakin da sardinakin aurreneko aldia. Baita gero, esiak dauzen ez azkenean ostuak segitxuan bilduko die eta itxasiko die, ez dozue bihar gauza ondik. Lotu ez da, bitu. Oin, nahi dut egitea, holan, rastetat, untxia belarru zaintzuekin. Eta nahi duten, gaina dago, rastetat nik aspaldikoa da, irugiarrekin bildu, lehenko ondu untxi atalak, pusketa moztu, ondu espezie ezberdinekin, eta gero bildu irugiarretan da farreltxo, paketetxoak, Eta hori, gero hori, egiten da, kipularekin, da sartaian, gero saltzan izango zen moduan. Eta hor bai inbar dira lotu pixkat eta hor bada dauka lanketa bat. Honek? Bere misterioa. Ez, honek txikitxoak ingo ditu. Mokadukoak, ero bai, holako bat ikusiko. Bai, pintxo holan, pintxoak izango bazien, ez? Bai, hori da, asmoa hori da. Osondo. Guk, ospakizun batetik, inauterixetatik, beste ospakizun batera, 23. korrika. Euskaldeko... Asi zen entrenetan, Patri? Asi naz, txipi-txapa. Korrika... Bueno. Así naz, esto bien nik entrenamendu hori. Esto se ve, egia esan, nik ez da inor bado, korrikarako entrenatzen duen. Ez da behar, korrika. Humoria eta aldarte ona besterik ez da behar, Patri. Hori da, normalian edo zeina da atara, eta, purtsu bat motela hau, gainera, herriko hilaraketa, ez dakizuen herrixetan, igual herri txikixetan, danok erritmo berien joen bideo, baina, hilarak izaten die, Lucia, bertan, Juan Seike holan, hasieran, eta Junseike bukaera, putxo bat, holan, Nordic Walking, eiken. Patri, kontutan izan, jendea karroekin izaten dala, ume txiki, jende heldua, mundu guztia apuntatzen dala korrikara, orduen, benetan, zazu beldurrik izan, da... Berez, martxoak 14-tik 21 batera izango da, ospatuko da korrika, Baionatik Irunera, joango da, eta hori, izango gara. Zelan? Bi egun falta dira. Bale, tita heltzen da, eta txorienen, hori izango gara, Igor? Bauko, behintzat badaukau merchandaisina, bere, zaitzak isaik, Ez daukazu aitzakit, guk ez behintzat, eta zuek ere nik uste dut, ez tala, behar ze, bi urteri behin egiten dan festa bada, ez da urtera da, olimpiar jokoa bezala, ez? Horrelako gauza, ez bada, urtero egin ezkero agian ezan berdina izango. Naiz eta jente asko esaten, urtero inbarko zan, segero parranda goten da. Jende, aitzakia barretxu, Euskal Herrian, santutegi, kriston santutegi dago, hemen mesatara inorreztoa, baina gero jaiak ospatzeko garaian, santuen nola maite ditugun, Bai. Eta aurtengo omendua azterketak euskeraz kolektiboa, eta bertan aldarrikatzen da, azkenean azterketa hori gaur egun selektibadia dana euskeraz lortzen eitxia, ez? Orduan, arrazoi ona, berez, aitzak ez dauzkau, arrazoi ona, girua politxa, merchandesina hemen bauka gurekin, eta abesti oso politxa, lelua be, arro herri, eta dana daukau. Dana gurekin. Nik uste dut, ez du gauza handiri behar, Euskalduna batzeko, eta
kopiatu zen gaituztela euskaldunei, holan beste hizkuntza txikia dauzkoren herrialdetan da, bai, hor badakit, uste dut, Bretainian ero saiatu zelako zerbait egiten, bueno, Katalunian bebai egin izan dute, eta holako, bueno, antzeko ekimenak munduko beste toki batzuetan egin izan dituzte. Bueno, Patre, ikusten duzu, honek, ez dagoela misterio handirik, olio txorreta botako dut, gero saltza birrindu, eta hemen sartzea izango da, Eta arrautza gogoratu dira bai, arrautza izatu inbar nintxuela, baietz, oso ondo. Nahi nizun frogan jarri, adi zinen, baina kontuatu naiz, adi zinela. Oso ondo, Patre. Nik, nire laguntzei behar dut, oza, danetarako. Bueno, bezala, holan laberatu leike holan saltzeakin, baina hori ikusi txuta. Inuko arazorik ez. Karo, eske, holan ikusi txuta, horregatzi patzatzen da, zerba horri mamiakin bitzizula. Baina, ez da nahiz hitzeiten, gero emozionatzen naiz, korrika dala, bestea dala. Ez da izer, iturrietak, a ber, ni jendeak nire amak beti esan du. Zupak izate egiten duzun korrika hainbeste? Zeba. Bururik ez daukazula, eta bururik ez daukanak hanka behar ditu. Osea, nahi dut esan, gauzak astutzen zitzaizkidanez, beti joan behar izan naiz tokietara, bi aldiz. Eta orduan, hanka behar ditut, Patri, dana hori toki guzti juteko, Perfekzio ez da, existitzen. Esketan hazin jozu auki, zegoen. Ez, gauza pillo bat ez dauzkan. Neko kalamidadia izan naiz beti, zerringo diogu, sukaldea neko ondo ematen zai, baina, bueno, egia esan gauzak mutil, sukaldia, korrika, ez etxemen, biktimizatu ez, Ez, biktimizatu ez, baina nahi esan, egia da hemen, askotan, etxean kozinatzen egotia, zaudenera, baina hemen gaude, horra begiratu, zuei begiratu behar diguzu adi. Itzeiden kontu kontari, gai bat jorratzen, errezeta egiten eraberian, orduan, bueno, badauka bere, esan dezagun, zailtasuna. Nik etxian bezala ez doko zeinatzen inunbe. Hori da. Bista usada, ez daukaz ikusi. Orduan, bueno, hemen bitu, jarriko ditut bi egiten, baina prozedura izango da berdina, betikoa, pasatuko ditugu. Irina arrautza eta kasunetan ez tozu hogi birrindurik erabiliko. Ez, arrautza estatuta bakarrik, Zaten dana, rebosauta, eta ez albardauta. Hau ez da albardauta. Albardatzea da, labean erre behar dugun normalean egazti atal bati, bere atal lehorrenetan irugiarra jartzea. Hau da, paparrean irugiarra jartzea xamurra bero ez lehortzeko atal hori. Eta hori da albardar. Gure txian albardatu da, hogi birrindoti pasatzea, arrautzati pasatzea. Zer dago horra nire amantzako? Zer dago hor dan albardauta? Arraina albardauta. Hori da, igual, sukaldeko akatxik edatuena. Akatxa, hori da, esateko modu hori da. Hori eta sukaldatu esatzea. Hori ere, pilo bat edo, gaur sukaldatuko dugu, bueno, sukaldatu oraindik gaurkoz, ezin da, ez da existitzen. Zakit onartuko da ben, zeia mundu esuak esaten da borduan, ez da. Baina, bueno, berez sukaldatu ez da esan behar, kozinatu ezan behar da, hemen dauzkat, eta etorreko da biharko guna, azkenian sukaldatu onartu beharko dutela, zen mundu guztiak ere heltzen du, baina, bueno. Orduan, utzi guzue guri fardeltxo hauek frigitzen, saltza birrintzen, eta gero orduan bai, labeko erretiluan, honi, holako berotaldi eder bat ematen labian. Ointxe dagoz. Vale, gure fardeltxoak egin dauzkagu. Eta labian ez dozu sartuko azkenean, Jose. Bai. Bale. Labean behar du golpe bat, egin da dau, baina, bueno, zuketan ikateko injango du, Ez, horregatik, eske hau martxan sakotzen pentsatzen dena, igual plantxan ingo da. Hemen, inalda, gero, egia da, kontuatu naizela, gure indukzionek, baita hartzen du, gaina, txinparte ederrak eta ditu. Platero bat eta ditu, padre. Honek, labian 5-10 minutu hobeto, baina gaur behitu. Nahi dozuna, Ez, nik oin piperra jateko gogoa duke. Eta betia badira, hobe. Holako baten... Zenbat, handi baten bat. Baina izango da, holan... Txak, hori da. Bueno, honi, irekin aldi bat emango du. Hau aspaldi eta ez dugula erabiltzen. Hori nahi duzu? Gustatzen gatzunakin. Nahi duzuna? Baki gustatzen gatzula. Bueno, hemen, ikusi duzu, momentu batean, momentua batzua izango, kriston lana da, hau ez da izer. Bueno, kriston lana, takit, hau ne daukana hona da, bezpera nina aldi dituzuela, eta gero egunian bertan, prestatu, berotu, eta jan.
Ze ondo. Holan. Eta hemen, esan dagoa, tomate saltza ez, Hemen dago zuen pikillo saltza bat, eta bere barruan zerba fardeltxoak, arroz eta sardinez betea. Eta holan zerbitzatzen bauzue, zera, bakaio bat tomatiekin da? Auskalo. Baina egia da, inok ez duela imaginatuko barruan zer dagoen. Claro. Hola, noin, txan. Basen zabaltzera ba. Kurruskari dago, gainera, nabitzen da, super kurruskari dagoela. Operdia, koloria, bebai, politxa. Eta hemen plater bakar bat izan da, proteinak, hidratuak, barazkiak, dana sartu dugu. Baina platera osasuntxua, Normalian jendiak gauza betiak eta dienien esaten da, izkeni. Baina hemen. Saltzak eta baina betxu hau. Arrozak, egozin dugu garbi, olio pixatekin, gero erregauzi dugu kipula, eta sardinak, omega 3. Gauza goxua, Sobratzen badie, bauko taper bat utzik. Julenekin itzein, eta nahi duzu nahi. Uste prestatuko duzu? Piper betiak. Bueno, zigorrek, zerba horri betiak enditxu, eta nik ingo ditxut piper betiak. Gaur, bete garrixakin, dator gauzia. Eta nik ingo ditxut bete, aragisa, barren gorrixekin, arroza urda espikoa, zuk esango zu, oskaiun zakotzen sobrekin, bai. Bai, horrekin. Orduan, nik normalien piperrak egitea betiak itxe danean, ez ditut pikillo piperraia erreta datozenak, bete garrixa bebai kosina huitzen dut, eta itxen dut horrekin bete, eta gero saltza batekin, edo hori arrautzetik pasa, eta saltzakin zerbitatu, baina kasunetan joango die, erreta hau da, piperrak gordinek, zabaldu, bete, eta, kontako. Bai. Fin moztuko ditugu barren gorrixak, tipula eta berakatza, eta 5 minutun kosinauko ditugu. Bitxartian moztuko ditugu piperrak erditxik eta hasiak kenduko ditugu. Aragisa gopor baten jarriko dugu barazkisak, arroza, urdai azpikua, arrautza, gatza eta piperbeltzakin, gero ogi berritua gainetik eta gazta, eta 40-45 minutuan erreko ditugu 180 gradutara. Gero tomate saltzakin zerbitzatu, eta jan. Beraz, hori, bete garrixakin hasiko gara. Osando. Eta, bete garrixa asko espada kosinatzen lasai, gero, esan dagoa, labian egongo da 45 minututan, orduan, errezeta hau ikusita, gogoratzen dit, duela, 5 urte o 6, Oian Azkorbegi, diagon zan, mendikorrikalaria, albaitaria, eta egin nuen berarekin errezeta bat, zala Turkiarra, eta Turkian badaukate errezetat, horrelako piperrak betetzen dituzte, alberginiak, barazki ezberdinak, eta betegarria da, arroza eta aragi xeatua gordinik, sartu egiten duzu, eta jarri barra, pentsatu, erretillo erabiliko genuke, jumerri dana ondo beteta eta istututa beraien artean. Gero, saldarekin bustitzen da, ia goraino, eta labean sartu, eta kosinatzen da. Eta iten dana batera. Piperrak eta kosinatzen dira beroarekin, barruko arroza kosinatu iten da baita, hor daukaun saldarekin, aragia ere bai, eta orduan da dena kanpoan egin, eta ero labean bukatu. Eta benetan, espezia ezberdina botatzen zitzaien, da hartzen zuen zaporea, salda potente bat itea garrantzitsua zen, eta gero horren sabore guzti hartzen zuen da. Beste aukera bada. Ekusi danean nola hori, eta eiten genituen nola, hemendik ireki, eta dana zuti jartzen ziren dana, ta jarrita, eta kuiatxoak eta bebai, eta ero betegarriarekin, baina betegarria gordina zan. Nik betegarrixa aragisa gordina jarrikot, Oso ondo. Bai, gordina jarrikot. Eta batzuk itzen dauena da, honek piparrak egosi 4 minutuan edo, pulso bat bigun hauak egoteko, baina ez dago zentzuri zegero labian bukatuko dira. Beraz, berakatza, tipula, eta ontxe, barren gorri batzuk, holan, xaflatan. Hori da betegarriako bai, ez? Dana da betegarria. Dana da betegarria, kasunetan da piperra, eta piperra ez dana, betegarrixa da, tomatia saltza moduan edo, oinarrian jarrikoz. Oinarrixan, hori da. Zupateri, bikotearekin egiten duzu, ezberdinak... Oe desberdinak? Badago jendea, harreman bikotearekin bizidienak, eta bakoitzak bere oea daukala, loiteko. Ez jato zoe romantikoa pentsatzen, ez? Ja, baina, esaten dute, hobeagoa dala loiteko, hobe loiten dala bakarka bikotearekin, baina osasuntxuago, ero gehiago loiteko ondo, hobeto dala. Aitortu biotzut, nire bikoteak ez da ikusiko programa hau zelanian dabil.
gero etzi oso bidali bidixua, baina nik nahi xadot bakarrik lo. Bai, nik nahi xadot, eta egisa da, bikoteak zurrungata itxen dauenean, batzutan, ezin lo eta urdurin abilenean, itxotena altza, eta sofara joan edo beste gonbidatuen logelara, hortara. Bai, aitortuko zu. Bai, gure etxean, gure aitzazana zurrunga sako nitzen zuen. Bai, potente. Hau batean betu junginen mugarra, mugarra nitzen gure oporrak, kanpinen narekin, anzelaia mendin botata. Eta pentsatu zabien zala basurre bat. Ez, gure lehen guzu Pablo etorri zen gurekin, eta goizian jeiki eta Pablo etzegon kanpin den da. Dago kanpin den dago, repetikua. Bai. Kanadienzia, esaten zana. Kanadienzia dio, bai. Pablo nundau, Pablo zeon, 1 metro urrutixao, esterila ikortuan etzeon, eta zelaian botata, begizulo batzukin da. Jusa, tio, zuaz ezina lorik egin, da, ostra! Bueno, kontua gure ama oitu intzan horretara, eta behar zuen. Behar zauen? Nire aita bidaia zaukanean, zaukan, ez, kasete batean grabauta aitan zurrunka, eta lokartzeko, klak, play. Benetan zabiz? Dori, mesedez. Eta, baina, oitu iten, eta nik egia esan, nik bikotearekin loitea asko gustatzen da, eta gu gaina etxean nire maialen ekartzen dit eskua, eta iten duela, eta ditolako tornikete bat, eskua hemen barruan odolgabe geratzen da. Hau, beti eskua, geratzen dola hemen barruan, odolgabe. Horregatik dauko zu hau txurixaba hau baina. Hau da, gainean dago, bera alde hortan. Hau, odolgabe, bestia hemen olan, eta bere hileak hemen. Orduan, bakarri loitea, mesedez, olako judoko gitz bat iten dizutenean. Zenbat gauzak altzen dien, ez da. Hilea jartzen dizuzuten arpean, nire ama moduan, hortara oitxu naiz, eta behar dut eskubiko eskua lo izatea, bestea ondo istututa, eta hileak arpegean. Ni altzatzena, solako, pizkarreko min batekin, zeninaz, txikitsua, eta nire mutia, nire bezala baldaro gehieta malau, eta bauka bizkarra, eta bauka gorputza, eta itxaustena da, horan, niri hartu ni ezin mugitu eta gaina bere pixu dana jartu ez da gainean. Bueno, a ver, egia da, garai batean, erregeak eta aldin, amaurgarren mendian da, horrek bakarka egiten zuten, lo? Inberrakin, inberroa zituzten, elkarrekin, da, bakoitza bere hoera. Eta lo bikoteak inikiana hori zan, txiroen gauza bat, tokirik ez zaukaten, oe bakarra, eta han bikotearekin gaizki eraman da ere, etzegoen besterik, tokirik etzegoen, da asko jota metro bat urrutixo gongo, baina antxe kieto, gaina hoi txiki-txikiak izango, zen ez gaur egungo bezala, bat, pero eta marrekoak. Baina, bueno, hori pixkanaka gero normalizatzen ero, eta nik uste dut gehienetan egiten dara hoe bakarrean bikoteak, baina modan jartzen ari da bakoitza bere hoian, eta horrek ez duela esan nahi, zelen esaten zen, oie bakoitza bere hoian harreman hori puskatu da, ero ez da ondo. Ez du zetan izan behar, izan alda batzuk astean zehar bakoitzak hoi ezberdinean, eta ero asteburuan biak hoe batean, horretik egunean zehar bezarkadak eta maitasun pila deman aldiozu. Zeinen hoian baina? Ez, zutik. Zutik. Egunero, hor benetan, bezarkada bat eman behar da, bai ero, bai denoi. Gure ondokoe, gure familiai, gure seme alabei, bezarkada handi bat eman, bai. Horrek pila karkatzen ditu, benetan. Eta sentitua izan behar da, ez du bale. Zer esan duzu, ez dara sentitua neria? Zurea bai izan da sentitua. Baina, aldezek maitasun gehiagoekin bezarkatzen da. Ale ba. Ez da goza dala. Eta hori gure kuadrian, katxondeo bat badaukagu horrekin, kasualidade, ia ziltzan, kuadria baten anaia Aitor. Bai. Eta, gazte, eta azkenengo afari egin duna, arrietaz izan da, kuadria! Auskalo, noiz jungo gara, orduen hemendik aurrera afari daukagunien, bezarkadak. Afari guztian zehar 20 aldiz bezarkatuko. Urrengo honen agujetak besotan. Hartu eta aldamenekoa, bezarkadak. Baskaria, lagunak tartean egon da, katxonteo birako ematen zigun, barre batzuk botatzen ditugu olakoak, eta oin egia da, venga, basarkada, da, besarkada ematen gara, eta gero jarritu jaten. Errezeta, nola da, Biteli? Bentsa, zinaz, piperrak erditxik mosten, eta, betxo ez, honen arteko konparazioa. Azkenian da, barruko asixak entzia, eta honek, honek alde txurixabe, labana hor puntilla sartuta, eta gutxinaka hori da, kentzen joen.
barazkixak be, erregozitxa, jetxi osua, eta ontxasiko gara, ondo irutzen bagatzu. Bai? Prestatzen, igual horixa utzen gau, ingo bi gorri eta bi berde. Oso ondo. Holan, denbora sobeto ibiltzeko. Txau, ale, kanpora. Hemen barren gorriak egin da. Hori da, eta ontxe, kopor baten, nahaziko ditugu. Betegarriko dena, ez? Hori da, nahaziko ditugu. Hemen txe, aldarko ez duzu hartasi batzuk mesez? Aragi, xeatua. Bai? Hau, hemen txe. Arroza be, egozitxa. Atzoko afarikoak. Bai, soberak die. Eren egun, erosi zuen, zer gehiago. Gero, arrautza, beti aukitzen daguna. Beti? Urrai azpikoa, esen arra gogitartekoa, ero zure gogitartekoa erosi zuen, gozaltzeko. Pusketatan moztuta hartasi xakin. Hone barrin horrexak. Bai, hola moztuta, baitu baina, hola, espezialitate hau da arroza urdai azpiko egoziarekin, eta noenan espezialitatea zan, arroz txuria. Albertorena. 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 Gure zuzendari jaunarena. Baina hori da, goi mailako errezeta bat, Goi mailakoa... Sukaldaritza programa baten zuzendari baten, holan, errezeta... Ona. Etxera konbidatu bakuten dinen hori prestatzen die. Arroz uria urdai azpiko egoziarekin. Bueno, oie. Eta tomate pixkat. Tomate gehi esalaban kolore. Igual da omenaldi bat, 18 urteko gaztie holan independizatzen dienak eta... Bueno. Hemen txe. Ontxe, arrautza. Eta gero gibirrindo esan duzu gainetik, ez? Hori da, gainetik, purtxe bat kurruskari jarteko, gero gaztaiakin. Osan. Bueno, ogi birrindua, azkenean nundik atatzen da, ogi zaharretik, ogi lehorretik, eta ogi lehorra beti baliatu izan da Euskal Herrian, sopakoa ogia hor daukago, zertako ditzen sopak egiteko. Eta ogi lehorra zer izan lehen, bota inoiz ez. Oso lehorra zanean, birrindu, eta hoxe, gaur bezala, ero haragia eta hortik pasatzeko, ogitorradak inalgen nituen, baratxo esan da, kipula sopa gero ogia gainean jartzen zaiona, bueno, hainbat eta hainbat erabilpen kontua da, hori ogi lehorra ero etxeetan beti egondaz, azken, eta bai, untxiei eta ematen zitzaien, nik hori etxean guk ezautu. Untxixei? Bai, untxiei eta beri ez azkenian, bai. Guk etxean geneko, oiuai ezerrez untxia hartua hoiei, eta guruk etxean untxiei ematen ginen pusketa osoa, eta jaten zuten, eta untxia gero, ondo helikatuta zeudenean, etxerako. Oso ondo. Modan dode, etxean, euketia untxia gaur egun. Bai, niko gisa holan lusatzeko eta ni akordatzen azlen, nire izebaitziarrek aukitzen zauen sukaldeko atian ostian, holako sakutxo bat, eta sakutxo horretan, usten zaben, aurreko eguneko ogixak eta. Gure etxen beti onda. Eta hori txen zan gero, niramak beti txen zauen egixe esan, erosi. Hau da, supermerkatura joan eta ogi birrindu erosi, baina nire izebaitziarrek itxen zauen. Berak birrintzen zaben. Bai, orduan, hemen txe, betegarria. Bai. Listo? Piperra be, listo? Taintxin gau. Eta gero, arrautze estatu ez dituzin behar, Patrik? Aizaguk ez, hauen nire hasien. Bai, gero, pikeo piperrak pasatzen ditut arrautzetik. Baina, honeko lan gordinik. Eskerrak gainean egon zabela, bestela nik holan saltzarekin. Holan behonak egongo zien mesez. Pikillo piperrak, gure etxean, normalmente arrautzi estatuta egiten ziren, da ero saltzan. Baina nik askotain izan ditut, arrautzati pasatu gabe, Ba, nik be, Eta zora, hor, azkenean, beste katxarro bil zikintzea gutxien ez, sartaia, fregitu, ez da izan. Eta udan be, Nikola negalusiakin beteta, eta ez saltza barik, ez arrautzetik pasabarik, eta ez ebe. Orduan, aldartea eta umorea eta denboraren arabera eta zikintu nahi ditun katxarroen arabera da hori. Bueno, gero hau, ingo hori xandako, baina momentos, horan utziko dugu, eta ontxe gainetik jarriko Ogi birrindu eta gazta, ez? Ogi birrindu apurtxo bat. Ogi birrindu hori bota aldiozu horri nahi izan ezkero, berakatz txikitua eta perrexila. Eta horrekin, ondo. Olako... Eta gazta ikusten dozu bani bai, sobran daukana, errezeta honekin, orduan parmesanoa jarri dut, igual birrintzeko ez da proposena, ez da holan asko urtzen, kurruskari geratzen da urtuta baino gehiago, baina behi gazta bat aukitzen bozu etxian edo daukotzuena, azkenean da, beste ikutu bat emoteko. Eta hau, 45 minutu, 180 gradu, labara. Eta uste sorpresa bat aukibi dugula laban. Zeba? Eskatu diozu iteko? Bai. Ez que laba hau, miragarrixa da. Bai. Hor, nik umei esate, ipotz batzu daude barruan,
Eta oie, gure garbigailuen etxeko garbila, aita hau zelan da, ipotz batzu daude izten dugunean, hartuta platera garbitzen juten dira, eta izera, eta erdi komentzi judan euskan, baina ez du... Inoiz irekin dietolan martxan dagoenean, dekusten dutean ura nolatatzen da. Barriro, eta... Plater bat, ez? Biteli? Bai, mesedez. Eta 45 minutu. Eta hemen berdi aukeratuko dugu. Ondo. Ose. Bai. Olaxe. Eta hemen gure piper betiak sobrakinen jakuak. Sobrakinakoan, aprobetxain bide. Bota ez, mesez. Ez azui bota ez zer. Aldala. Piperrota dana jaten da, Bai, uste dut hau, bai. Hemen erakutzi nola ondo kozinatu dan. Hori da, bai, aragidana dago ondo kozinauta, ontxe tomatiakin, arroza. Eta beste plater bakarra, izan aldana, hau bai. Honekin? Honekin nahiko azkenean, arroza hidratoak. Proteina, barazkisa, saltza, eta... Bihar osteguna. Osteguna. Bidalak. Osteguna? Bai, Ez. Zer egunetan bizera, gaur martitzena da, bai, bizera eguestena. Bizera eguestena da, Adina. Bai, Alberto, astazkena da bizera, bai. Eta korrika biegun barru, hemen, bihar txorienen. Agur. Agur.